Martinez naiz, eta 18 urte dauzkat. Xabier naiz, eta 64 urte ditut, aurten 75. Dauzkat 4 sare sozial, WhatsApp, Instagram, Snapchat, eta gero baita TikTok. Da, gehien gustatzen zaitena, TikTok da. Baina baita WhatsApp adibidez asko erabiltzez lagunekin hitz egiteko, eta Instagram baita ere. Aktiboena Instagram. Instagrametik gero Facebookea ere publikatzen ez zerbait baino Instagram. Izan un Twitterra, baina ez naiz iritzi horien aldeko, ezin da kaputxa jarri eta iritzi eman, ordu kendu inun. Eta gero Flickr bai, Flickr da argazkien sare sozial bat, eta hor kontu bat daukat, eta hor beste erabateko harreman batzuk eta sare batzuk ditut. Igual Snapchat batzutan ez dut erabiltzen asko, baina beste guztik egunero. Nik uste 4 ordu TikToken edola bai. Azkenen nik uste geroz da gehiago engantzatzen zehala, ze ikustezu jendeak iotze ditun bideok eta zure gustokok diala orduan. Egunero askotan sartzen naiz, bai, askotan. Netzako da, divertimentu bat, jarraitzen ditudan pertsonak izaten dira oso kuriosidade politak eta eskaintzen dituztenak, eta bai, errex utziko nuke, baina bai, batez ere, ateratzen da naiz etxetik eta ikuste bali eta argazki bat, mekatxiz eta ez dut mobilekarri, ez? Eta momentu igaltziak amorrazio ematen dit. Orduan beti armatuta dute naiz. Paratia talean sartzen naiz, da orduan horra zaizkiten bideok normalen dia zure gustokok dianak. Adibidez, arropa kombinatzeko bideok, makillaje tutorialak, baitare jendean esperientziak bidaietan, da... Batez ere literaturarekin, zinearekin eta argazkigintzarekin lotutako gauzak. Hoi interesatzen zait, nik ere pixkat hori eskaintzen dut, eta ez zait interesatzen rollo gehiegi. Gehiago zerbait estetiko bezala. Hau da, zu gutxi irudia eta nik interpretatuko dut. Bai, dazkat 13.000 segidore inguru, da zinitzen guain dela urte terdi publikatzen eda hola, baino gehien bat azkeneko 6 hilabetetan azinitzen publikatzen egunero. Lehen oiten ditun, pues igual, hilabete behin edola. 7.000 o 6.000 inguru nitunen segidore inguru, zitzaizkiten marka kontaktatzen publizitatea egiteko. Eta orduan ja hor, gehiago engatxatu nintzen zikusten nun produktu jasotzen ditula, da hola da, ja ez zala leheno bezala. Erakustet nola dan produktua edo nola erabiltzen dan, da funtzionatzen edo ez. Nik erakutsi nahi detan doain, erakutsi nahi nik egiten detena, zukaldean egin bali zerbait eta iruditze bali mazait ondo atera dala, kroketa batzuk oso gora hilak, hau. Eta gero, pentsamendu txikik. Batez ere, inspirazioak, ez? Nik izaten ditut, arbol bat ikusten duzu eta pentsatzen dut zerbait, jotxo, hori eskaintzen dut. Jazta, baina esan dizute, gauza gehiagik gabe, askotan arbola bakarrik jarriko dut eta gero bakoitzak ikusi dezala. Eta jendeak eskertzen du. Aurpegi amable bat erakustia eta ez beti liskarra, ez? Esatea, zegoaldi ederra dagoen gaur, hori joan. Albistek eta hori ikusteko normalen TikToketik ez ditut ikusten, ze askotan bulo asko daude da jendeak asko komentatzeu, baina normalen telebista erabiltzet hortako. Beti paperean. Eta beti irratian eta telebistan, ordu bitan, 8etan, albistegietan. Kazetaritza baldin badago, nik uste dut medio idatzian dagoela. Irratian eta telebista klasikoan. Beste horiek, nahi duzu jakin, zaizen, irakurtzazu hau. Ez. Jarri albistea, informazio eman, eta hori gero nik baloratu behar dut,